Arratsaldeon, ni itxaso naiz, itxaso lekuona. Izatez Hondarribitarra, baina bizitzak Hernani hartua. Eta, beste askori bezala tokatu zaidana, udalgintzan aritzea, aurreko legegintzaldian hasi nintzen Hernaniko udalean. Berez, berdintasun, kulturartekotasun eta nazioarteko lankidetzako zinegotzia naiz. Baina aurreko legegintzaldian sortu zitzaigun aukera, legegintzaldi bukaera aldera, lurralde burujabetzari lotuta, burujabetza materialei buruzko proiektu bat martxan jartzeko, Hernani burujabe, gero sakonduko dut. Eta hor badago udalgintza eta herrigintzaren arteko harremana landu beharra, ez? Eta bereziki hortan hasi nintzen aurreko legegintzaldian, eta ezinbestez prozesu luzea denez, errepikatu dut eta ardura horretan nago herrigintzarekin lotura egiten. Oraino ez? Arratsaldeon, mil esker gomitagatik, ni Nikolas Bler naiz, Uztaritzetik heldu naiz, eta Euskal Moneta, Eusko elkarteko koordinatzaile berria niz, ez du hilabete bat lanpostua hartu dutala, baina administrazio kontseiluan edo gidaritza batzordeko kide gisa, laguntzaile gisa, parte hartzen dut Euskoaren garapenean 2017 edo 2018tik. Euskoa eta gero garatuko dugu proiektua bera, baina dola 11 urte sortutako tokiko moneta bat da, Ipar Euskal Herri osoan edatzen dena, Europako lehen tokiko moneta bilakatu dena bizikifite, 2017an edo 2018an, eta bizpairu xifre maiteko, gaur egun 4.000 erabiltzaile partikular ditugu, 1.400 profesional, beraz edo enpresa, elkarte, 38 herriko etxe, udaletxe edo Euskal Elkargoa bera sartu dira ere kide gisa, eta 4,2 milioi eusko daude zirkulazioan Ipar Euskal Herrian. Eta gaurko gaia, gero garatuko duguna da, hegoaldeari begira ere diarri girela gizartearen moneta proiektuarekin, sortu garenetik gure estatutuetan aukera hori sartu bai ginuen, eta guai zinez gauza sakonean edo sakontzen ari giren proiektu bat da. Arratsaldeon, ni beraz Manes Fus naiz, azkainen bizi, berez Lartzabaldaga hori Basenafarroan, eta ni etorri naiz bi kasketarekin, hau da berez, ongi etorri lasai, nik egin dut 3 aldiz goizean, zera antzeslea naiz eta antzerkitik irabazten dudan diru pasta mordo guzti horrekin, zinera ere inbertitzen dugu beste diru parte bat. Eta hau da, Asut kolektiboaren sortzaile eta kideetakoa naiz, 4 gira, eta Asut kolektiboarekin 3 eginkizun ditugu gutxi gora bera, bat sorkuntza antzerkiak egitea. Bigarrena, hezkuntza, ez dakita hitz egokiena den, baina hezkuntzarekin dugun harreman bat, baina horrek eran nahi du lan egiten dugula bai aurrekin, helduagoekin, presondegietan, edo presondegi batean behintzat. Eta gero, 3. atala, herrigintza deitzen duguna, eta ongi ezagutzen duzu hitz hori, pretentzio handiz Euskararen herria eraikitzeko bide horretan gure ekarpen txikia egiteko pretentzioa daukagu. Eta bide beretik sortu dugu Gaztibeltza filmak izeneko beste enpresa bat, eta helburu berdinarekin zine arloan, hau da filmak ekoizteaz gain, filmak banatzea ere bai, duela gutxi ikusi duzue, batzuek bederen Bizkarsoro pelikula, eta hau da adibidez horren ikur bat edo. Horaxet. Kaixo, arratsaldeon. Bai. Biak nahi baituzu ere bai, Batekin aski. Olako aurkezpen dotoren ondoren, nik esan ez dakit zer esan. Nagore Etxeberria Pikabea naiz, Itsasondoko udaletik nator, zinegotzi lanetan nabil. Azken, bigarren legealdia dut hau. Eta, baita ere, Itzar Energia Komunitateko kide naiz, edo udal ordezkaria naiz. Ez dut nire bakarrik egiten Itzar komunitatea, herritarren komunitate bat delako,
Eta, bueno, gero aurrera xiogo azalduko dizuegu, dizuet pixka bat gure ibilbidea zein izan den, gure apostua zein den, etorkizuneko apostu garrantzitsua. Baina, bueno, kokatze aldera pixka bat, eta itxasondo ziurrenik mapan kokatzea batzuei kostatuko zaizuenez, Goierri eskualdeko herri txiki bada, 600 biztanle ditu soilik, eta, bueno, Goierriko beste 19 eskualdeekin batera osatzen dugu, Goierri eskualdea, 20 udalerria gehienak, 3 handi xamarrak, Ordeizi, Beasain, Lazkao, ezagunagoak ziurrenik, eta beste guztia nahiko herri txikia die. Eta denera, eskualdean izango gea, 55.000 biztanle. Zergatik azpimarratu nahi izan dut datu hau herri txikiek, askotan ohartzen ez baldin bagea ere, oso mugatua dituzelako baliabideak. Bai ekonomikoak, bai giza baliabideak, eta bitarteko askoren falta izaten dugu askotan. Eta itxasondok adibidez, beste 2 udalerrekin partekatze ditu administrazioko langileak. Adibidez, 3 udalerrietako langilea die, itxasondo, Arama, Altzaga. Eta baliabide eskasi horrek askotan bultzatzen gaitu lan egiteko beste modu batzuk bilatzea, beste perspektibatetik lan egitea, eta gero azalduko dizu zergatik izan den gure apostua, hitzarren apostua zein izan den, etorkizuneko apostua zein den, eta indar guztiak horretan jarriko ditugun. Sekretua geroako gordeko, bale? Oso ondo. Bueno, 4 proiektu edo gehiago, bakoitza zuen arlotik, baina baduzue gai komun bat, ez? Bada hor lurraldetasuna, artikulazioa. Ez dakit ze ekarpen esango zenuketen egiten diola zuen arloak gaur izpide dugun gaiari. Ados. Bueno, Hernaniren kasuan ikustelen komentatzen egon garela, ez? Askotan badirudiela baldintza zehatz batzuk izan behar direla proiektuak aurrera eramateko, ez? Eta Hernanirekin askotan gertatzen zaigu jendeak esatea, bueno, hori Hernanin egin daiteke, ez? Eta beste inonez, ez? Hernani agian mapan kokatuko duzue, 20.000 biztanleko langa pasaduen herri bat da, eta horrek ematen dizkio baita ere baldintza batzu, akudaketari begira ere nahiko onak. Gero, ezaguna zaizu ere, bada herri mugimendu handia izan duen herri bat, eta horrek eman dio nolabaiteko islada izan du baita ere horrek udalean edo instituzioetan, ez? Eta, bueno, ukidu horrelako, nik uste baldintza egokiak izan dituela, eta baita ere ausardia politikoa, nolabaiteko politika publikoak edo udalgintza modu eraldatzaile batean egin ahal izateko, ez? Zalantzarik gabe adibidez berdintasun politiketan, hizkuntza irizpideetan, zero zabor politikan, atezatekoaz aparte, baina atezatekoarekin ere bai, ez? Tokiko garapena ulertzeko moduan baita ere, ez? Ekonomiaren sustapena bai, baina norentzat, eta ez? Ze ekonomiaren sustapena. Orduan, bueno, badauka trajektoria hori, eta badauzka behar bada hori, baldintza egokiak, lurraldetik bertatik horrelako proiektu bat abiatzeko, ez? Eta horregatik esan bezala duela 3 urte abiatzen dugu Hernani burujabe egitasmoa, baina Hernani bera burujabe eta irla bat izateko inolako intentziorik gabe, Hernani burujabe egitasmoa abiatzen da, tokiko beharrak, tokiko baliabideetatik erantzuteko premisa horrekin, ez da? Hau da, bizitza posible egiten duten sektore horietan, zenbaterainoko erabakimena daukagun, zenbaterainoko burujabetza daukagun, gure herritarrei hori bermatu ahal izateko, ez da? Abiatzen gara sektore estrategiko batzuk identifikatuz, herri mugimenduek esaten ari zizkiguten horiek, ez ditugu asmatzen, elikadura burujabetza, energia burujabetza, zaintza burujabetza, eta hori guztiei erantzun nahi diegu, azken aldian hainbeste entzuten dugun ikuspegi publiko, komunitario, kooperatibo edo ekonomikotik, ez da? Horrelako triangelu bat irudikatzen dugu, non gure kasuan udalgintzatik abiatzen den proiektu bat den, baldintzak dauzkagulako, gehiengo osoa daukagu zorionez, eta udaletik abiatzen den egitasmo bada, baina hasieratik konturatzen gara, honek ezin duela udal egitasmo bat izan, ze ez duelako bestela nahiko erantzun izango, ez? Eta hau, herri proiektu gisa partekatu behar dugula, eta ikuspegi komunitario hori izango dela bermea benetan proiektu horiek aurrera ateratzeko, ezta? Orduan hor abiatzen dugu, sektore hauetan ahalik eta burujabetza handiena izateko egitasmo bat, adibide bat jartzearren, gero energia nagorek esango denez, elikaduraren kasuan,
elikaduraren kasuan Hernani buru jabe abiatzean, lehenengo aldiz Hernaniko ekoizleak saretu eta elkarte bat osatzen dute, kontsumo talde bat sustatzen da eta ekoiztutako hori produzitzeko denda jartzen da Hernani buru jaberen kontestuan, eta elikagai horiek transformatu alizateko sukalde zentral bat ere oraintxe sortu berri dugu, ez? Gutxi gora bera ulertzeko, ekonomiaren baliokate guztia nahiko genukena da, hori ez, herrian bertan erantzuna ahal izan. Esan gabe doa, hori, Hernani oso ondo, oso buru jabe, baina ez dela herri batek ezin diola eutxi horrelako egitasmo bati, ez? Orduan, erantzunez ekarpen egiten dio Hernanik lurraldeari kasu hontan, ez? Bueno, astentzarenean, inkluso udalgintzatik, zure politikak berdefinitzen, ez? Eta burujabetza materialak agendan jartzen, oso evidentea den zerbait da, konturatzen zarela Hernanik ezin diola erantzun, adibidez bere elikadura burujabetzari, ez? Kasi nahi gabe ere, bultzatzen zaitu, saretze hori da automatikoa bezala, ez? Osea, beharra berehala identifikatzen da, saretzearena, ez? Eta, bueno, Hernani burujabe jaiotzen da, beste proiektu burujabe asko sortu eta saretzeko ambizio horrekin, ez? Eta gero bai ustut, badagokiola baita ere Hernaniri, eta hala asumitzen dugula, beste ekarpen bat dela udalbiltzaren foroetan komentatu izan dugu, ez? Euskal Herrian asko sortzen dela eta oso gutxi kopiatzen dela. Eta, Hernanik baldintzak baldin badauzka kasu hontan, ez? Egin dezaken ekarpena dela, udaletan zabiltzatene, badakizu ez zaila den, idazkari edo kontu hartzaile batek oniritzia ematea proiektu bat aurrera ateratzeko, ez? Guri ere esaten digu gure kontu hartzaileak, ekarri eredu bat. Esaten digu, ez dago eredurik, sortu behar dugu. Hernaniri dagokio, Hernaniri balduenari proiektua sortzea, eta Euskal Herriko beste lurraldeetan, izan dadila, ez? Elkarren artean sortu dezakegun zerbait, ez? Orduan, gogo horretatik ere nik uste edo konpromiso hori ere hartzen dugula ardura hori, goazen gu abiatzera proiektuak, gero izan daitezen, hori ez, bikoiztu gaitezen herriz herri eta hor saretu gaitezen. Orduan, Hernani burujabe pixka konplejoa da, hola azkar azaltzeko, baina hortxe. Zer? Minutu baten nahi duzu? Ez, lasak. Euskotik pixkat horretarazteko ere eta hori hartzuninen du ere hainbat konzeptuei. Egan dut lehen badu 11 urte trukatzen direla euskoak Ipar Euskal Herrian. Izan da herritar multzo bat dola 13 urte. Idei hori ukantzuna, gu ere kopiatu ginuen. Lotegaron eskualdean klimaren aldeko asteburu bat antolatuta, konturatu ginen, han bazutela tokiko moneta bat, merkatuan trukatzen zutena, eta bere hala pentsatu ginen, holako zerbait behar dugu Ipar Euskal Herrian, baditugu baldintzak, eta beraz lantalde bat sortu zen bere hala, galdezkatzeko, egunerokoan egiten dugun ekintza soil eta simple hori, hau da, dirua atera sakelatik, konsumitzea, erostea, trukatzea dirua, eta egunerokoan ohartu gabean egiten dugun ekintza hori ze zentzu emaiten ginen. Eta kolektiboki pausatzea, zer nolako konsumoa, nun erosi, nori, nolako laborantza ereduaz, eta gibelean hori da, ze eredu ekonomikoa, eta hasieratik beraz, 3 zutabe jarri ginituen gure proiektuaren oinarri, transizio ekologikoa, noski, zirkuitu laburak, laborantza eredua aipatu dut. Bigarrena zen Euskararekiko atxikimendua, eta hori berezitasun bat da, 85 tokiko moneta dira Frantzian, ez du bakar batek, lurralde batzutan ez da tokiko hizkuntzarik, baina ez du bakar batek txertatu hola bertako hizkuntza proiektuari, baina guretzat guztiz naturala zen hori hasieratik zutabe eta oinarri gisa jartzea, eta ekonomia eredua, beraz komertxantak atxikitzea erri tipietan, errien arteko harremanak, erritarren arteko harremanak ere bultzatu, eta zirkuitu labur horrekin hasi garatzen eta saretzen gure eguneroko bizia. Geroztik, 11 urte pasa baitira, baditugu ikerketa batzu unibertsitarioek eginik, erakusten dutena, gaur egun euroz ordaintzen den, batzuek eraiten daukute, nireanik bertako produktuak jaten ditut, biologikoak, beraz eredugarria naiz. Eta zendako behar dut tokiko monetarekin ordaindu, zertarako balio du tokiko monetarekin kontsumitzea. Frogatu da, ikerketa lan batzuen bidez,
aberastasun, produzitzen den aberastasun hori lujaldean atxikitzen aldela tokiko monetarekin. Eta euro bat sautzen delarik, bi edo hiru aldiz baliatuko da lujaldean, eta gero banku sistemara doa, ogintegian erosten utalarik nire ogia, biziki fite, behar da ogintegitik irina erosteko aldi bat baliatuko dute nire euroa, baina biziki fite sartuko da sistema klasikoan, bankuetxean, eta beraz lujaldetik aterako da. Gure kasuan aldiz ezinezkoa da. Partikularek aldatzen dituzte euroak eta euskoak eskuratzen dituzte hilabetero eien eusko konduan, eta eusko horiek baliatzen aldituzte bakarrik bakarrik, ez? 1.400 puntu horietan, profesionalei erosteko zerbitzuak, produktuak edo lujaldean, eta horiek behartuak izanen dira ere, eusko horiek berriz baliatzea, eta definizioz lujaldean berean. Beraz, hori da buru diabetzaren, eta ez dugu sekulan iduritzen zautola planteatu hasieran, ez sobera kutsu militante, abertzale, ekologista emaiteko, nahi ginuen hasieratik proposatzen ginuen tresna denen esku izaitea, hala ere ez dukentzen balore guztiak hasieratik idatziak zirela eta gure hitzarmen edo sarta hortan sartu girintuela. Eta hortik hasi dira, beraz, sare berriak osatzen, gaur egun profesional bat sartzen dena eusko sarerat, bi herenek onartzen dute bizpahiru urteren buruan eien praktikak aldatu dituztela. Hornitzaileak sekatu dituztela eien etxe edo egi inguruan. Partikularen artean ere ehuneko 54 erraiten dute, ni supermerkatutik hasten naiz ateratzen, guztiz ez dut sinesten, baina hasten naiz galdezkatzen ene burua, eta etxe ondoan atxmaiten aldutan produktua edo zerbitzua gaur egunerokoan sartu dut. Eta gure erronka ondoko urtei begira hori da justuki, egunerokoan sartzea, herriko etxeak aipatu ditut lehen, sartu direlarik lehen herrikoetxeak, ustaritzeko auzapez ordeaniz, meukaitea igerilekua, liburutegia, egunerokoan baliatzen aldiren zerbitzu publiko horiek tokiko monetarekin ordaintzen aldirelarik, hor bada logizial edo logika aldaketa bat, eta jendearen egunerokoan sartzen gira. Eta oartu gabean, jendea sartzen da beste eredu batean, beste sistema batean, ez zaio baitez bada kostatzen, eta oartu gabean beraz indar hori egiten dute. Eta hori dugu garatu nahi ondoko urteetan, gero eta profesional gehiago, udaletxe gehiago, zerbitzu publiko gehiago, eta memento batean gure muga bat, ez dugu oraindik askatu gure potentzial guztia Ipar Euskal Herrian, baina baginuen interes hori memento batean galdezkatzea gure burua, ean zan daiteken nazional mailako, batzuentzat esanen da mugaz gaindiko tokiko moneta bat, hola deitzen diote, guretzat Euskal Herri osoko tokiko moneta bat. Horre lehen txosten bat atera ginuen dola zenbait urte, ikusteko ean enpresen arteko sistema, barter sistema bat, ez nahi sartuko gauza teknikoetan, baina tesoreria trukaketak izaiteko enpresen artean, ean baldintzak betoak ziren euskoaren, beraz Ipar Euskal Herrian berean. Eta bi arrazoinen gatik ez ginuen garatu berehala proiektua. Batetik adituek azpimarratzen zuten Ipar Euskal Herria tipi egizela geografikoki eta ekonomikoki olako sistema baten eratzeko. Eta bi tesoreria trukaketa horiek enpresen artekoak badute interesa handia maileguak biziki garesti direlarik. Eta azken urteetan dakizuen bezala biziki merke ateratzen dira mailegu tasak, beraz baldintzak ez ziren beteak berehala urratsogen emaiteko dola bizpahiru urte. Hala ere ez dugu amor eman eta pentsatzen ginuen interesgarri zela Ipar Euskal Herrian gertatu bezala hastea pixkat Hego Euskal Herrian identifikatzen zonalde batzu nun gure iduriko Ipar Euskal Herritik ikusita baldintzak beteak diren gogoeta horren abiatzeko. Bi eremu identifikatu dira, eta ez ditugu guk, ez du zentzurik hori Ipar Euskal Herritik ekartzea eta guztiz kopiatzea, asmatu behar da herritik, eta herritarrek dute asmatu behar, baina bastan aldean eta oaxo aldean ageri zen, olatukopen inguruan, beraz kooperatifa guztien inguruan, edo bastango udaletxearekin, Zederna Galarur agentziarekin, bazirela hor, eragile batzu prest jauzi horren egiteko. Beraz, badu urte bat orain hortan ari girela, euskoaren ibilbidea edo diakitatea guk ekarri,
egin ditugun petio eta akats guziak ez errepikatzeko, asmatuko dira berri batzu, ez dut dudarik, baina gureak bederen ez errepikatzeko, eta badu orain joan den apiriletik lan postu bat sortu dugu, terrenoko lana egiteko, saretze lana egiteko eta gogoeta horren segitzeko. Sinpleki erraiteko, gure helburua da 2025eko bigarren seihilekoan, errango nuke ekainetik goiti, lehen prototipo bat proposatzea eta lehen eusko batzu, hegoaldeko euskoak, zirkulazioan ezartzea, Baztan aldean eta Oarso aldean. Pentsatzen dugu gaitasuna dugula bi eremuetan hasteko eta askifite emaitzak baikorak balima dira joaiteko garatzen eta ikusiko CEP-etan, ez duten gai amendurik hartuko gaur, baina pixkanaka gero eta erri gehiago sartzea eusko hortan. Lehen denbora batean hain segur, ezingo da aplikazioa, gaur egun bileteak dira aplikazioa edo txartela, ezingo da Ipar Euskal Herritik etorri aplikazioarekin eta Elizondora joan berehala ordaintzeko, beharko da juridikoki hori ongi aztertu, baina herritarrek aukera izanen dute bi kontu izaiteko, bat Ipar Euskal Herrikoa bestea Hego Euskal Herrikoa eta guk transferentziak egin bata besteari. Beraz, aski naturalki konsumo hori azkartzea Euskal Herri mailakoa. Ez naiz sobera intzenatuko, eta erran dutan bezala gogoeten hasieran baizik ez gira, baina gauzak fite doazte eta ikusita zeharrera dugun aipatutako bi eremu horietan, ez dugu dudarik ondoko hilabete urteetan gauzatzen ahalko dugunik eusko hori Euskal Herri mailan. Orduan, hasiko naiz pixkat sagera txiki batekin, baina goizean entzundakotik ere bai, baina buru jabetasuna aipatzen denean, aipatzen zenuen zuk hori pluralean, eta uste dut hori garantzitsua dela buru jabetasunetaz hitz egitea pluralean, Sagin hondiak bere Habanako gaukarian aipatzen zuen bezala, independentzia, baina baldago munduan herri bat independentea denik ez, denak dira interdependenteak, eta orduan galdera ez da independentzia, baizik eta dependentzietatik askatzea. Hainbat dependentzia ditugu eta dependentzia horietatik askatzea da helburua. Orduan, banan hartuta ez. Eta guk gurean, badugu bat oso potoloa eta berriz ere, Euskararen egiaz ari gira mintzatzen eta askotan uzten da Euskararen transmisio hori erakasleei, hau da 180 emazteei. Eta falta zaigu, gure ustez behintzat, gure iruditeria eta gure gazteei, baita gure artean ere bai, tresnak emaitea, nun ikasten dugu elkar maitatzen kodigoak eta guzti horiek espaldin bada jasotzen ditugun pelikula, antzerki, pelikula izango da gehiago, hau eta beste, eta guzti hori jasotzen dugu beste hizkuntza, beste kultura batzuetatik. Ze buru jabetasun asma dezakegu gure lanetik, ez? Eta gu egin batean hortan gabiltza. Konkretuki zer egan nahi du, antzerkia egit eta guzti horrek funtzionatzen du baldin eta kooperazio lan bat egiten baldin badugu. Hau da, berriz ere buru jabetasunekin lotura egiteko. Saltzen da betiko erdi ustel bat edo osoki ustel bat Darwinen teoriarekin, ez? Zein da selekzio naturalarena, zein da, eta gainera gaizki interpretatzen da egiten zuena, baina berdin du, zein da basaoian hortan gehien biziraungo duen espezia hau, indartsuena, hori gezurra da. Frogatua izan da, zientifikoki, etorri da gero Kropotkin, ezkertiaragoa zen, eta berak frogatu du basaoianean gehien irauten duena ez da indartsuena. Gehien irauten duena, gehien kooperatzen duena da. Eta hori da lege zientifiko natural, ez dakit nola hostia egan behar den, baina alaxe da, bai? Eta orduan, guk gure kasuan
hori frogatzen dugu egunerokoan. Laborariek laborantzan hori frogatzen duten bezalaxe. Geroz eta gehiago kooperatu eta geroz eta iraupen handiagoa eta berriz ere buru jabetasun maila handiagoa lor dezakegu. Zeiten dugu guk? Gu asut kolektiboa iparraldean gira, baina hasieratik lan egiten dugu kooperazioan Arte Drama izeneko beste plataforma batekin, Gernikan dauka egoitza Arte Dramak, eta badu, orain, ez dakit, laster 15 urte, behar elkarlanean ari garela, eta bakoitzak besteari bere sarea, bere esperientzia, bere sorkuntza, gaitasuna, guzti horiek partekatzen ditugu, eta beti ere euskararen egiaren ikuspegi osoarekin. Oraintxe Lurrez Estali izeneko antzerki bat ematen dugu Izuran, eta Izura 80 pertsonako herri bat da, biztanle dituen herria, eta gauero biltzen da Euskal Herri osoa han, zuek denak ez, baina egan nahi dut, gauero 120 bertakoak dira, beste 110 Lapurditik, beste 105 Arabatik, beste 110 Gipuzkoatik, benetan gauero etortzen da Euskal Herri osotik jendea, ara. Eta orduan, zer da kristonlana egiten dugula, nahi nuke nire egoarentzat eta bikain, baina nik uste dut hori baino gehiago dela. Uste dut gehiago dela beti ere kooperazio, hartutako kooperazio bide horrek emaiten ahal duen emaitza. Punto. Eta horrek suposatzen du kooperazio maila gainera transversal bat. Egan nahi dut ez bakarrik kulturan ari diren jendeen artekoa, baizik eta hor laborariekin baita ere lan egin dugu. Enfin, aldi oro bereziki kulturan beti kontatzen da bakarrik kulturak sortzen duen ekonomia, kalkulatu gabe kulturaren inguruan sortzen ahal den beste ekonomia zabalago bat ahazten duguna. Enfin, hori, zinearekin gauza berbera gertatzen da Gaztibeltza filmak eramaten duen proiektuarekin. Helburua da, badakizue mugak hortxe ditugu eta hitz egingo dugu agian horretaz berriz, baina hegoaldean ekoizten diren pelikulak iparraldera ezin ditugu pasa nahi bezala. Legeak hor direlako eta Frantziak aspaldi hontan ikasi duelako bere kultura zedarritzen oso ongi ulertu zutelako 45ean Amerikanoek zeukaten politika eta denak hola jantziak baldin bagira da 1945ean Marshall Planaren ondotik Amerikanoek saldu digutela haien merkantzia guztia. Frantsesek gauza berbera asmatu dute haiena defendatzeko. Eta horrek egiten du, hemen egiten denan pelikula bat iparraldera pasatzea oso zaila da. Eta ez ditugu baita ezpada ahalmen ez ekonomikoak eta batzuetan ez legalak ere hori egin ahal izateko. Orduan, sortu dugu Gaztibeltza filmak maila horretan ere ezinezkoa dela esaten digunean, galdera da nola egingo dugu orduan. Eta bidea beti nonbaitan atsemaiten da. Eta hortaragoaz, eta pasagira salbuespen beldurgarri batetik, hau da, iparraldean euskal pelikulak orain arte urtean behin ikusteko aukera genuen. Saiatzen ari gira urtean 5, eta guk nahi genuke hilabetero 5 izatea, baina oraindik ere ez gira hortan. Horixe eta bukatzeko mugaren historio horrekin, eta goizean entzundakotik ere bai, eta oso interesgarria egiten zait muga aipatu beharrean mugaldeak aipatzearena, baina mugaren horren, kontzeptu horren atzean badago baita ere nortasunarena. Eta arazo bat, maila hortan ere buru jabetasun pixka bat behar dugula uste dut, hau da, oraindik ere bagabiltza adibidez frantsesek daukaten nortasunaren printzipioa errepikatzen. Hau da, zergatik dago muga bat? Erraiteko zuk daukazula frantses nazionalitatea
hor sortu zarelako, beraz hori deitzen da odolaren legedia, holaxe erraiten dute le droit du sang, hola esaten dute frantsesez ere bai, edo zure jatorriak frantsesak direlako, edo zu bertan sortu zirelako le droit du sol, bai? Hau da, lugaren deretsua izango litzateke, baina ez da ere itzulpen ona. Euskaldunontzat ez da hori gure eredua, ez da, gure hizkuntzak ez du hori esaten inondik ere. Gure hizkuntzak esaten duena da, Euskaldun, gure kantu guztiek eta denek badakizue hemen, Euskaldun izateak, Euskara mintzatzeak egiten gaitu Euskaldun. Orduan, baina oso zaila zaigu imaginatzea herri bat, nun, edozein lekutik etorritako pertsona bat, izan dadila beltza, horia, emakumea, ala nik dakita zer, haekan izena eman eta hilabetera Euskal Nortasun agiria izatea, derecho sozialak ematea, lan egiteko eskubideak izatea, eta hori. Utopia dirudi, baina behintzat gure hizkuntzak utopia hori proposatzen du. Odan guk gure lekutik eta kulturatik eta antzerkitik beti baitugu olako ez dakinik proiektu oso potoloak, baina hori dena nik barne ikusten dut eta lotzen dut. Ze burujabetza berriz ere pluralean sortzen ahal dugu kulturatik kooperazioan jarriz hainbat arlo, hainbat jende Euskararen herri horren norabidera joaiteko. Argi izan naiz. Ea, zer kontatzen izbet denikoen? Bueno, gure ibilbidea. Bai, seguru. Vale, saiatuko naiz hobeto iten. Bueno, gure ibilbidea pixka kontatuko dizuet, Itzarren ibilbidea, energia komunitateana. Bueno, itxasok aipatu dezue, lankidetza, bueno, gauzak elkartrukatzea, guk ere ibilbide motxa du Itzarrek, 2022ko urrian sortu zen energia komunitatea. Itxasondo baterako energia komunitate bat sortzea apostu handia izan da, oso txikia gehalako, eta txikitasun horretatik Hernanik lortuzun energia komunitatea sortzea, nik uste izan gehala bigarrena Gipuzkoa mailan herritarrek osatutako eta herritik ateratako, bueno, herritarren gogotik, indarretik ateratako komunitatea izaten, herritarrez osatutakoa eta herritarre bultzatutakoa, eta guretzako hori ohore handi bat izan da. Hasieran, askotan ez gea jabetzen, ze gauzak egiten ditugun, baino gauza handiak egiten ditugula konturatu gea. Eta, bueno, argi eta garbi, ibilbide labur hontan, garbi gelditu zaigun gauza bat da, oso garrantzitsua dela, guk dakiguna besteekin partekatzea, oso garrantzitsua dela, gure esperientzia besteei kontatzea, guretzako ibilbidea luze xamarra izan delako, ez dizuet gezurrik esango neketsua izan da, indar asko inbertitu dugu, lan asko jarri dugu, gogo asko baita ere, baina, bueno, Itsasondoko udala hasi-hasieratik egon da herritarrekin, bultzatu du ekimen hau, eta herritarrak ere, hainbat herritarrak ere erantzun digute, buru belarri jarri die, eta horrela sortu zen Itzar. Herri txiki batentzat, behar bada oso proiektu handi bateko parte ginela konturatzen nahi ginen, edo, bueno, handia zen proiektua edo izan ziteken proiektu baten parte ginela, eta begiratu genuen pixka bat inguruko herrietara. Esan dizuet, Goierrin 3 udalerri handi xamarra die, gainontzeko guztiak oso txikia dira, eta gu badakigu ze bide eta ze bilbide indegun, zenbat kosta zegun, onera arte iristea, eta ingurura begiratzen genuen eta esaten genuen. Beste zentzurik ote du eskualdean bertan beste energia komunitate bat sortzea gu hemen baldin bagaude. Gu gure esperientziak, egindako lan guztia, partekatzeko, emateko, eskaintzeko, laguntzeko prest gaude, eta ez genuen zentzurik ikusten halako eskualde txiki batean, beste energia komunitate bat sortzea, ez genuen zentzu hondirik ikusten. Eta pentsatzen jarri ginen, ez alda hobeto indarra batzea, elkarrekin jutea, baliabidea partekatzea, optimizatzeko baliabidea baita ere, bai giza baliabidea, bai ekonomikoak, zerbitzuak, eta horregatik lehen esan dizueten, gorde degun sekretutxoa dela, edo gero erronka galdetuko dituzu, baina gure erronka nagusia orain Itzarren da
salto bat egitea. Gure txikitasunetik salto handi bat ematea eta herritikan eskualdea zabaltzea gure proiektua. Energia komunitatea izan dadin Goierriko komunitatea eta itsasondotik Goierria salto egitea da gure asmoa. Gure ustez oso garrantzitsua delako saretzea, zabaltzea. Ekainan erdialdean, ekainan 15ean, okerrez banago, Udalbiltzak antolatu zuen energia komunitateen topaketa bat, Legorretan, Aldameneko herrian. Eta hor garbi gelditu zen, han hainbat energia komunitateko kideak batu ginean, eta han garbi gelditu zen ezinbestekoa dela, saretzea, zabaltzea. Azken batean, elkarrekin bagaude, batuta balima gaude indartsuagoak gehalako, eta aurre egiteko baliabidea partekatu behar ditugulako. Jakintza partekatu, baliabidea partekatu, elkar ezagutu, azken batean biltzen balin bagea, elkartzen balin bagea, besten esperientziak entzuten balin baditugu konturatzen gea, ez gehala horren gaizkiari, ez da? Nahiko ondo egiala, edo gu pasa dituguna beste batzuk ere pasa dituztenak, edo, aukera eman ziguten ere urte hasieran, aipatu behar dut, Ernamuinan parte hartzeko, Ernamuina da Debagoiena inguruko foro moduko bat, hainbat herrietako energia komunitateetako kidetako ordezkaria biltzen die, eta aukera eman ziguten itsasondori ere bertan parte hartzeko. Guretzako aurkikuntza handi bat izan da. Gauza asko ikasi ditugu, gauza asko ikasten egia, eta ikasiko ditugu seguru. Guk dakiguna partekatzen dugu eta handikan ere jaso egiten dugu. Eta nik uste elkar elikatze hori oso garrantzitsua dela, saretze hori, azkenean denon beharra daukagulako eta denak batera beti esan izan da, baino indartsuagoa gara dena batzen balin bagea, bakarrik joaten balin bagea, baino. Eta, azken galderatxo bat botako dizuet, gero izango dugulako sakonago lantzeko aukera, dinamikan zehar. Beraz, bukatzeko pixkat etorkizunera begira jartzeko edo eskatuko dizuet, zeintzuk dira eskuartean dituzuen proiektuen edo ekimenen erronka nagusiak, zeintzuk dira eman beharreko hurrengo urratsak eta pixkat ahulguneak eta indarguneak aipatzeko. Ados. Josko, hain entzundakotatik ematen dugu gogoa aldatzeko ez, baina tira. Ez, bai. Hernani Burujaberen kasuan, esan dizuet, urrian beteko dira 3 urte publikoki aurkeztu genuela, horretik sukalde lan deixente izan zuen, baina beti esaten dugu, 3 urteko ibilbidea duela. Momentu batean bai izan zen ez, behin aurkeztu da horrelako zera, ez, espansibo bat, burujabetza bai, eta hau ere, eta basogintza, eta batean ez, sektore pila bat ateazien eutxi behar zitzaiena, ez? Eta bazen momentu bat zabaltzekoa eta jendeari esatekoa, ez? Zerri heldu nahi diozue, kulturarekin ibili gara bueltaka, kultura bai, kultura ez, kultura ba, hola bueltaka, izan zen momentu bat hola nahiko espansiboa bezala, gero prozesuak behartzen zaitu gero esatera, orain guazen ordenatzera, eta zein dira erabakiguneak, zein dira lehentasunak, zein dira zeharlerroak, zein da ez, pixkat ordenatze hortan gauden, ikuste orain etorri behar duela konsolidazio momentu batek, ez dira errexak proiektuak, esan nahi dut, borondate politikoa izatea ez da nahikoa udalgintzatik adibidez, ze instituzioa bera eta merkatu legeak eta bar dena dago eginda guztionen kontra. Esan nahi dut, dena dago burujabetzaren kontra eta dependentzia hori sustatzea merkatuarekiko ez, beraz, eskatzen du, lanketa handia, sortze prozesu handi bat. Apuntatu dut eramateko ezinezkoa dela esaten digutenean, nola egingo dugu orduan, hori da udaleko kontu hartzailei eta esateko. Eta orduan, guretzako orain bada momentu oso importantea dauzkagun proiektuak zaintzea, ez? Baten bat erortzen bada, badakigu horrek emozionalki ze kostu duen, ez? Proiektu bat abiatu eta erortzen denan, seguru asko ikasi dela, baina gure sentsazio momentu honetan da, orain ezin zaigu ezer erori eta, konsolidatu behar da, ez? Eta konsolidatze hortan etorriko da baita ere saretzea, ez? Saretzea ari delako sortzen, Oiartzun Garrak hemen daude, eta ez, Oiartzun Burujabe proiektua, eta sortzen ari diren berriekin, eta gero, konsolidatu ala saretuko gara, baina saretzeak ere errestuko du proiektuak indartsuagoa izatea, ez? Orduan ikuste, fase polit batean sartzen garela. Eta gero lehen, esan dizuetan bezala, niri tokatzen zait, udalgintza, herrigintza, borroka ez dut esango, zubilan horietan aritzea, ez? Eta askotan, ni konstiente naiz, herrigintza esaten dugunean gauza oso zabala dela, eta zer da hori, eta honek
Hernani burujabe bezalako prozesu batek edo burujabetzak agenda politikoaren erdian jartzeak ekartzen duela parte hartzeko eredu aldatzea, bertan, korrontearen kontra jotzea da, esatea bapatean jendeari berriro antolatzeko, antolatu sektoreka, antolatu energia komunidadeak, antolatu konsumo taldeak, antolatu tal, ez? Eskatzen du, ez bakarrik, parte hartzea eskatzen du erabakiak konpartitzea, eskatzen du kudeaketaren zati bat asumitzea ere bai, orduan bada lanketa garrantzitsu bat, sentsazioa dut baita ere, falta zaigula oraindik jende asko ulertzea Hernanin ere bai, benetan burujabetza materialez ari garenean, ari garela oinarriak jartzen burujabetza nazionalari begira, ez? Badagolako ere militantzian aldaketa bat, eta esan dizuet, Hernani oso herri militantea izatetik, kostatzen ari zaigu gai batzuetan jendea elkartzera, eta esaten duzu, ez? Hau da gure proiektu nazionala ere bai, ez? Gai hauetaz aritzea, gai hauetan burujabe garen enean izango garelako etorkizun batean ere, ez? Nazio gisa burujabe. Orduan hor badaukagu pedagogia lan handia egitekoa herrigintzari dagokionean. Eta udalgintzaren kasuan ere, esan dizuet, borondate politikoa ez da nahikoa. Horrelako prozesuek eskatzen dute bestelako udalgintza bat egitea, eskatzen dute instituzioaren logika gainditzea, departamentuen logika gainditzea, hori pasan entzegu zaintza zeinen eskumena da, ez? Nagor, berdintasunetik nagolako, baina zaintza zerbitzu sozialak, zaintza adinekoak, bueno, eskatzen du haustea logika hori, ez? Eta gero, bueno, adibidez, sortzen ari diran, komunitate energetiko, kooperatiba eta abarretan, udalaren legearentzako hori dena enpresa pribatuak dira. Eta orduan oso zaila da hori gainditzea, ez? Eta horraritza, eta gure lana hor nabarmena da, etxe barruan, hau da, udal barruan egin beharreko lana, bai, bueno, funtzionario guztien lan egiteko moduak eta eraldatzea eskatzen duelako horrelako proiektu batek, ez? Hori ez da nahikoa borondate politikoa. Orduan, bueno, nik uste ikustearekin badabiltzala proiektu asko logika antzekotan, bueno, aukera handiak ikusten ditut, esan bezala, energia komunidadeekin udalbiltza egiten ari den bidea bezala, ez? Nik uste prozesu nekeza dela energia komunidade bat sortzea, behin esan duzuena Euskoarekin ere, behin sortuta, akatsu guztiek eginda daude, urrengoak ez ditzatela egin, urrengoa gutxiago, eta gero sortu dezagun Euskal Herri mailako energia komunidade handi bat, ez? Eta horrek errestuko duela edo biderkatuko duela prozesua, ez? Beraz, nik uste gure baldintza honetatik, baina guk ere behar dugula lurraldea eta saretze hori gure proiektua bizigarria izan da din. Bai, gure kasuan ere perspektiba aipatu nuen, eta proiektu behi hori Euskal Herri mailako tokiko moneta bat eratzea, baino eraikitzea, berriz ere errepikatzen baitut, tokiko moneta batek izenak dion bezala zentzua du erritik ateratzen balimada eta erritarrek eraikitzen balimadute. Etxemplu bakar baten emaiteko gurean profesional bat saretzen delarik euskorat behar ditu desafioak edo erronkak itzartu eta bete, noski, eta badugu bat adibidez euskararen erabilpenari buruz. Ipar Euskal Herrian eskatzen duguna fitxaketa elebiduna, Euskal Herriko hainbat herrietan ez du zentzurik, sobera tipi geratuko da, beraz hor, bertako herritarrek behar dituzte egokitu, guk jarri ditugun baloreak, edo baloreak partekatuak izanen dira, baina ze mailan jartzen dugun gogoa eta helburua bakotsak egokitu beharko du. Hori ere indargune bat da guretzat, justuki burudiabetza testu inguru hortan edo perspektiba hortan, bakotsak eraikitzea behar duen tresna ekonomikoa, tokiko bertako errealitatetik abiatuta, praktikak kondutan harturik, eta baliatu tresna diren bizi molde horiei egokituz eta erantzuteko. Ez dut ahazten ala ere Euskoaren ibilbidea nahiko polita izan balimada ere, badugu ahulezi punduetan ez dakit, baina bederen adi egon behar gira, Ipar Euskal Herrian berean ere, indartzeko borondatea eta beharra
dugula, 4 milioi eusko, biziki, ez gira horroputzak, biziki konten gira 4 milioi kakotx bi zaitea, baina ikusita, eta ez dakit ere zer den kopurua, baina zenbat miliar pasatzen diren egunero edo hilabetero euskoz, gure ambizioa ez da banku sistema klasikoa hankaz gora jartzea, baina gure aportazioa egitea sistema ekonomikoan, eta berriz galdezkatzea gure praktikak, eta hortik biziki urrun gira, hala ere, 4.000 partikular, 200.000 biztanle gira Ipar Euskal Herrian, ez da guti, baina bide ikaragarria badugu egiteko oraindik, eta guretzat ez da arrisku bat, baina bide berri hori irekitzen duguna Ego Euskal Herriari begira, berriz galdezkatu behar du, eta berriz zentralizatu ez dut biziki maite, hitz hori, baina behar du gure burua Ipar Euskal Herrian ere nolako urratsak eman ondoko hilabeteetan. Baina konbentzituak gira prozesu horiek, hainitzak baitira, auto-erikatzen aldutela, eta guk ere badugula hainitzik hasteko Ego Euskal Herrian garatzen ahalko diren tokiko moneta horien inguruan, eta gauza batzuek hartzen ahalko ditugula Ipar Euskal Herrirat. Gure arrisku edo ahulezi punduetan betikoa, bi estatuen menpe izanez, bi legedia ditugu, bi araudi ditugu, hor sartzen gira buru belarri ikerketa lan batean Espainia mailako legedia nolakoa den, beraz abokat eta aditu batzuekin lan bat abiatzen dugu ondoko hasteetan, baina gu ere piskat ber filosofian eta euskoaren hasieratik euskoaren ibilbidean alagertatu da, aldi oro errandaukute ez zela posible, prefetak, frantses estatuak debekatu zion Baionako udaletxeari adibidez euskoz ordaintzea bere zinegotziak edo faktura batzu, eta aldi oro pario gisa hartu dugu, ez mehatxu gisa, eta erronka horren aintzinean bururaino ere mandugu. Hauzitegirat ere, eta aldi oro mementoan bederen irabazi edo irabazi baino gehiago asmatu zebide legea aldatu gabe, ez baitzuten guretzat aldatuko, frantses legea aldatu gabe asmatzeko bidea horren gauzatzeko. Eta gaur egun baditugu 60 bat hautetsi, eien hilabete sarearen parte bat euskoz eskuratzen dutena, beraz. Erakutsi dugu posible dela eta guretzat hori da gure indaja eta bihar Euskal Herri mailako ikuspegi horrekin bihar edo bihar berian, konkretuki erakutsi nahi dugu ere beste logizial edo beste logika batzuetan kokatzen ahalko genukela eta erakutsi, baigorri ez da behar bat etxemplu hona, diadanik baitituzte begiak egoaldeari begira, baina Baionako profesional bati, ornitzaile baten bila ibiltzen delarik ez dakitze produktu erosteko, berdin atera bidea atsemanen duela Nafarroan, Gipuzkoan edo ez dakit nun, joan gabe Pariserat edo Amazonen bidez erosiz internetetik edo horiek baitira egunerokoan sartuak diren praktikak eta euskoarekin hausten ditugun erdi ustel horiek. Beraz, perspektibak badira, ahulezi punduak, bilakarazi nahi ditugunak kolektiboki biharko indarguneak, eta guri duguko bidea hor da eta kolektiboki erdiesteko gaitasuna ukan dezakegu. Saiatuko naiz abiatzen esperientzia propio edo zehatz batzuetatik, bat udalbiltzarekin berarekin sortu den geuretik sortuak izeneko proiektu hau, eta gure ekarpena egiten saiatu baigira hastapenetik, historio hortan, eta horra adibide bat, zer plantatzen, ze perspektiba proposa dezakegu sorkuntza sustatzeko oso modu konkretuan, erri oso konkretu batzuetan, pentsatzen dut hemen gehienek ezagutzen duzuela, beraz ez dizut esplikatuko ez da, nola funtzionatzen duen, hainbat erritan, hainbat talde, hainbat sortzaile joaten dira, eta hortik ateratzen dira hainbat sorkuntza edo idatziak, edo antzerkiak, edo pelikulak, eta gero bermatzen zaie hainbat erri guzti horietan bida egitea, eta non baitan, argi batez bisori, hau da, bat sorkuntza ugaritzen da, beraz, momentuz euskaraz falta dugun konkurrentzia aberastea, konkurrentzia erreten dudanean naiz inundik ere kapitalista, baina hitzaren jatorria da elkarrekin korrika egitea, beraz korrikaren espiritua da gehiago, elkarrekin korrika egitea, eta jendea falta dugu, kultura mailan euskaraz ekiteko, jendea behar dugu, eta gehiago behar dugu, bai?
Orduan, geuretik sortuak nun baitan ambizio hori dauka eta frogatu du orain arte, behintzat urratsak eman direla. Izan da beste proiektu bat, Zubi izenekoa, hor antzoki batzuen artean, antzoki batzuk federatu dira Euskal Herriko hainbat, iparraldetik Bizkaiara, gutxi bera, eta haiek printzipio berdinarekin hainbat diru ezarri dute main gainean, bakoitzak altzuena, hortik hautatzen da talde bat edo bi eta sorkuntza bat egiten dute, eta bermatzen zaie hasieratik bira bat egiteko aukera izango dutela, eta jakinik hori eskaintzen zaiola gehien bat, hasiberriak edo behintzat bultzada zerbaiten beharra duten sortzaileentzat. Bi proiektu horiek hartzen baditugu edo ja martxan baitira, baikorak dira eta lehen urrats bezala kontsideratzen aldirenak. Gero, ahulguneak zein dira. Uste dut Euskal Herrian, berezikia hasteko nik ezagutzen duan kulturaren ildo horretatik, ahulguneak dira, sortzeko momentuan lortzen dugu lehen aipatutako kooperazio, espiritu eta praktika hori. Eta jendea godako gainera. Eta estatuak ematen ez duena, jendeak beharrez sakeletik ematen du, eta guk behintzat jasotzen dugun egiaren aitorpena ikaragarria da. Eta sortu ondotik aldiz etortzen da eskasa. Hau da, egiten da kristona, barkatu, posible dugu, autokritika totala egitea jende guztiaren aurrean, bai, filmatua da, bale. Gertatzen dena da, gero hori zinearekin ongi ulertzen da. Hau da, zinean badira bi arlo eta bat da ekoizpena, hau da, pelikula egiteko behar den guztia, lehen atala, eta bigarrena edapena, ja zine geletara hau eramatea. Gertatzen da askotan, kriston pelikula bat ekoizten dela, benetan, kristona, eta gero ez dela ikusten zinetan. Pentsatzen dugu pelikula ona baldin bada ikusia izango dela, baina ez, bada beste lan astaputz bat egitekoa hori benetan gela guztietara, edapen hori lortzeko. Logika hori hartuta, hori da batzutan uste dut gure akatsa, hau da, hartuko dut geuretik sortuak esperientzia hori, eta egiten da lan guzti hori, eta gero larun batean izango da, hau, antzerki hau edo beste hau, eta etortzen dira 8, ez delako jakin, ez delako baita ez da egia denetan. Esate dizuet, ala ere, hau ere errealitate bat badela. Hartzen baldin badizuet, zinearena, adibidez, hori, Bizkar Sorop pelikularekin, eginda kriston lana uemako herri guztiekin, eta ikaragarria da lortu dena. Ederra da, eta oraindik ere ez dugu balorazioa egina, zeren ez dugu bukatu, baina benetan ikaragarria da, modu, hau da, sare instituzionaletatik sare ekonomikoetatik lortu da pelikula bat Euskal Herri osora eramaten, eta genera herri oso txikietara, ez izutena kontatuko, baina egon gela batetan, bete eta lepo bete eta ezin zuen sartu beste batek, 18 ginen, imaginatzen zuen, gela txikia zela, dena hola eraman da, ez? Baina hor ere bai, hainbatetan eta hainbatetan gertatu dena, zer da? Bai, eta izango da pelikula, oso ondo, etortzen gira, pelikula 8etan da, eta 8ak laurden gutxitan, oraindik pelikula ez dago deskargatua, behar zelako, eta tresneria berria erosi dugu, baina inork ez daki erabiltzen, eta azkenean begiratzen dugu pelikula, hola, ikusten duzu, iaia modu triangeluan, eta orduan, uste dut hori oso euskalduna ere badela, eta zentzu horretan badugula asko irabaztekoa, baina zergaitik uste dut lotzen dudala hori nik dena den kontatzen dugun, gure antzerkietan, gure pelikuletan kontatzen dugun guztiarekin txikitasun konplexu hori. Hau da, benetan lortuko dugu gurea den hori bere benetako merezi duen esku hori ematea, eskura ematearena, baina benetan osoki jendearen esku ematea bururaino. Maila horretan uste dut badugula bide egiteko.
Horixe beste adibide bat hartuko dut, horrekin bukatu nahi nuen. Instituzioekin, herrigintza lan horrek guri ere, kultura arlotik, behartzen gaitu, eta gauza hona da, instituzioekin ere lan egitea. Hainbat instituzio. Gu Euskal Herri osoari begira ari gira, adibidez osoa emaiteko, benen guk pandemia garaian antzerkia eman behar genuenean Iruñan, eta pozik, zeren iparraldean ezin zen antzerkirik eman, Frantziak esan zuelako ezetz, baina Nafarroan bai. Orduan, pasa behar genuen, gure biltegia Urruñan da, behar genituen paper frantsesak, eta baimen frantsesak. Eta hortik, Irunera pasatzeko, behar genituen EAEko paper eta baimen bereziak, eta gero Nafarroan sartzeko beste, eta benetan ez da txantxa aldiro, genituen 3 kontrol, bai? Hau da, eta momentu horretan oso argi gelditu da mugak hortxe direla, bai? Eta momentu horretatik aintzina, eta ez dugu oso ongin neurtzen, baina pandemiaz geroztik mugak hartu duen prepotentzia oso handia da. Ikustezina baldin bada ere, baina ja lotu dituzte esaldi berean terrorismoa, imigrazioa eta pandemia. Eta hiruak esaldi berean eta horrekin jendeak egiten du saltza eta horrek justifikatzen du ezartzen diguten edo inposatzen diguten muga eta guzti hau. En instituzioekin eramaiten dugun lan horretan gauza asko lortzen dira eta urratsak emaiten dira. Baina instituzioak tendentzia naturala dauka hori bere egitea. Bai? Ona izan daiteke, baina esperientziak edo gure esperientziatik edo nire ikuspuntutik. Horrek eramaten du beti arazo txiki bat, gero azkenean guk sortu ditugun sareak zeren, hau da benetako galdera, denak ari gira hitz egiten sareetaz. Herriak sortzen dituen hainbat sare, eta sare kapapila bat dira. Eta instituzioak zer egiten du, herriak sortutako sare horiek bere egin nahi dituela. Hartuko izan adibidez oso bat, ez da intzozoa maneruski, presondegian lan egiten dugu antzerki tailer bat egiten da, Zabaiako presondegian, eta aragoaz Euskal Herriko berriz ere kooperazioaren ikuspegitik hainbat antzerkilari, hainbat talde ezberdin zerbait sortzera. Gauza bera egin dute Euskara erakasleekin han presondegian. Eta presoek eramandako lan ikaragarriaren ondotik, lortu dute Euskararen erakaskuntza hori ja ofizial izatera eta presondegiak bere gain hartzea. Horrek zer egan nahi du? Hainbat urtetan, ara joan direla, hainbat irakasle, Fedeonez, kriston gogoarekin, kriston erakasleak, kriston lana egin dutenak presondegietan, eta aurten, ja, gobernuak bidalitako jende batzuk doaz ara, gobernuak finkatutako arau batzen arabera, eta ara joaiten diren jende guztiak ez ditut ezagutzen, baina ez dute denek interes bera, ulertzen duzue egan nahi duana, ezta? Eta hori da askotan gertatzen dena. Eta errango nuke, baina maila guztietan, adibide hau hartuta, hau da gertatzen dena iparraldean dauden hainbat ekimen ez ditut denak hartuko, eta badakizu zer egiten duan referentzia, baina hori gertatzen da askotan. Luzatu naiz barkatu. Oso ondo, galdera hau da nik uste denetan argiena neukana, gure erronka zein dan. Goierrira salto egitea. Herritik abiatu, herri txiki batetik abiatu eta eskualdera salto egitea. Herritik abiatu eta jauzi handi bat ematea. Eta hortako ikusten dugu ezinbestekoa dela saretzea. Saretzea eta saretu zergatik, lehen ere aipatu dut, elkar laguntzeko, esperientzia partekatzeko, indarrak batzeko, eraginkorragoak izateko, giza baliabideak, baita ekonomikoak, partekatzeko, optimizatzeko, eta proiektuak eta taldeak sendotzeko. Azken batean, energi komunitateak pixka bat transizio energetiko horren giltzarri izan daitezke, edo dia, eta horregatik indartsuak izatea garrantzitsua da. Asko dira herritarrek sortutako taldeak, eta orduan ahulak ere izan daitezke, eta derrigorrezkoa da, edo nik uste beharrezkoa dela horiek sendotzea eta indartzea. Horregatik, eta indartzeko ezinbestekoa da, behar dien baliabidea, behar dien zerbitzuak,
eta lanerako tresnak eskaintzea beraiei, hori indartsu egiteko, ez da. Eta azken batean, erronkatako bat da, energia komunitate horiek nik uste erdigunean jartzea, eta horiek alduntzea, edo beharrezko baliabideak ematea, eta beharrezko esperientziak ematea. Eta saretze horrek ekarriko du nik uste beste modu batean lan egitea, pentsatzea, beste perspektiba batetik lan egitea, baliabide batzuk amankomunatzea, partekatzea, eta lan egiteko beste modu bat planteatzea. Labur. Oso ondo, mila esker, Lauroi.